Ongi etorri denoi Kameratoiko aurtengo ediziora. Gaia jakiteko prest? Aurtengo gaia, mugimendua. Mugimendua bizirik irauteko, indar eraldatzaile gisa, ari horri tiraka egin beharko duzue zuen laburmetraia. Gogoratu zuen lanak ezinbestegoak diren bi ezaugarri bete beharko dituela. Batetik, gure itsasoa filmeko klip bat jarri dugu gure webgunean, film hori edo klip hori txertatu behar duzuen nahita ez zuen laburmetraian. Eta bestetik, zerrenda tekniko bateko bi ezaugarri erabili behar dituzuen nahita ez zuen laburmetraian. Bat, plano subjektiboa. Bi, plano pikatu. Edo kontrapikatua. Hiru, traveling. Lau, off ahotsaren erabilera. Bost, denbora elipsia. Hola, gerra emateko prest nator. Eta 6, laugarren hormaren apurketa. Eske, nik ulertzen ez dutena da, zuk esten baiazu zazpietako etorriko zehala, gero ez etortzea, osea, eske, benetan, ez dut aguantatzen. Ez? Bete bete dezu, ez? Bai. Beraz, ezertan hasi baino lehen, ondo irakurri azpiko estekan aurkituko duzuen informazioa. Gogoratu, une honetatik aurrera, 36 ordu dituzuela laburmetraia egiteko. Igande, eguerdia baino lehen aurkeztu behar duzue. Beraz, benga, mugitu gerria eta ekin lanari. Badakizue, keuna hilo eta jangoek me. Zorte hon!